Bueno, Gabón, eskerrik asko, Gabón, Edurne Garmendia. Gabón, Josein Etxeberria. Bueno, 8 urte eta egun batzu egin ditu ja Euskadi Gazteak, eta 8 urte eta egun batzu behar izan ditugu guk ere kontuatzeko, egunen batean sariak eman behar genituela, ezta? Eta azkenean ja hemen ditugu. Zure izar favoritoa zein den esan, eta zure irratia nolakoa den esango dizut. Bueno, guztira 10 sari emango ditugu, sari bakoitzerako 3 izendatu ditugu, eta orduan hemen alboan ditugun guzti hauek dira izendatuak. Gehienak hemen daude, danak ez, batzuk ez zutelako posible etortzia, beste ardura batzuk eta zituztelaren seinale, ezta? Bueno, kasu honetan gainera irratian bezala seinale on. Eta beste batzuk, ba beste sari banaketa batean zeuden seinale, esaterako Montxo Armendariz, berare gonbidatu dugu, baina arek nahiago ditu Hollywoodeko edo Hollywoodeko izarrak. Bueno, gertatzen dena da, Montxo Armendariz Hollywooden sari bakarrerako izendatu zuten, hain zuzen ere nazioarteko sarirako, gugure artean sari gehiago ere emango genizkion ezain gaztea saria. Internazionalena. Edo bizar zuria saria. Edo ezain gaztea saria. Edo eta baita ere emango genioke... Montxo Armendarizena. Saria esate baterako. Sekretos del corazón saria. En fin. Bueno, baina tira, beste sari batzuk ere baditugu eta beste izendatu ere batzu ere bai, ezta? Bueno, hauek ez dira preziatuenak, argi dago, gaztea sariak ez dira garrantzitsuenak, egia esan ez dira zer, ze oraindik ez dira zi, hauek dira lehenengoak. Lehen da bizikoa dira eta ja handi egiteko asmotan gainera, ez? Sari handiak egin behar ditugu zuen deno laguntzaz, bueno, handi, handi! Eta hauek aurkeztera gubiok, ez zaitez nire altuerarekin sartu zure flekilloa ikutzea ez baduzuna. Flekillo zer falta zen itzak. Bueno, haber, hasi ingora ja, ez? Animatuta gaude, ez? Haber, venga, entzun dadila hori fuerte. Bueno, gurekin... Aupa, venga, gabon, bagoa. Gurekin, beste alde horretan erabat animatuta dugun, beste lantalde bat ere aurkeztu nahi dugu. Oiek, Sahara Uiarrak dira. Sahara Uiar taldea mesedez igo dadila. Txalo bat egitza. Bueno, hauek esan bezala, Sahara Uiak ditugu, eta gero esplikatuko dugu hauen historia, baina horretara pasatu horretik nik uste beste kontu batzuk ere esplikatu behar ditugula. Aste honetan bertan Oskarrak izan dira, dakizunez Oskarrako lestatua batzu dira, urreko lorekoa, baina gero zemen dira urrezkoak. Guk orde eman behar dugun saria, ez da kasunetan urrezkoa, baina zilarrezkoa da eta autentikoa. Kasunetan, pin bada, hola diseinuzkoa, hain zuzen ere Edurnek aipatuko digu. La cadena de productos kolektiboak diseinatutako pina da. Jose Mari Jose eta Joseba Lakadena nahi arrebek osatutako taldeak eskuz egindako pinak. Oskarrak baino merkeagoak, baina autentikoak, diseinuzkoak, gureak eta zilarrezkoak. Bueno, eta beste kontu bat ere bai, hemen Saharako jendea daukagu gurekin, hauek hemen dauden bitartean eta programa aurrera daramakigun bitartean, hor etxian zaudeten hoi, pantailan zehar aterako zaizue ba helbide bat, ez da? Hain zuzen ere kutxa bateko helbidea da hori. Eta bertan dirurik sartzen baldin badu norbaitek, diru hori gero guk erabiliko dugu, eta benetan erabiliko dugu gainera kasunetan, Sahararako gazte bat hona ekarri eta hemen ikasketa batzuk ematen laguntzeko. Beraz, inor animatzen baldin badu horretarako, badakizue pantailan zehar goian, beran, eskubian edo ezkerrean nunbait agertuko da, eta animatu. Bihartik aurrera ja, nahi duzuna pasa lankide kutsatik bertan izango duzu eta esan bezala gure kontori. Eta gero guk diru horiek Sahararen alde erabiliko ditugu. Eta gaurko gure festa hau bezalaxe, gaurko gure festa hau bezalaxe, ze hau erdi euskalduna erdi Saharaua da, bera bezala. Berak aita hangoa du eta ama hemengoa, edo aldrebe esan dugu? Ez, ondo esan duzu. Berak garazida eta ordezkari moduan edo bozera male moduan, zer moduz? Itzulpen lanetan pixkat. Ondo? Bai, ondo. Bueno, orduan garazik itzulpen lanak egingo izkigu eta hemen alboan dituen bere... Erdi erriki dauek ez dakite euskeraz, ezta? Eta guk aldera batzuk egingo izkigu hauei, eta gero garazik egingo izkigu itzulpelanak. Ni nahiago nuke garazia aurkeztuko bazenitu hemen bat edo beste behintzat. Bueno, hemen dugu Gleile, eta gero hemen dugu Suleiman, Heiba, Ahmed, Santo esaten digu, berizizen bat edo da, Zidamen, eske batzuk ez dut ezautzen, ordu magun, arazo pixkate badau. Barka, ez dut ikusten, Jatri, Abdelmalek,
El Bashir. Bueno, guri beste izen batzuk esan dara ikusi niztuko genuen, eh? Bueno, nik hemen galdetu nahi nukena da, hauek hemen Euskal Herrian zema demora dara makite? Zuhuel, kemelkom entu maho fe el Belo del Basque. Kemelkom te grau. بالنسبة لي أنا ومعي مجموعة مباركة ومحمد الأمين وعبد الملك من الصيف والطلبة اللي هم 5 سنوات 4 سنوات سنتين داري بي دايرو باو دان تاني تور ديناك بانيو غري داري بشتي باتسوك بايا دا مارتسلا بايا ورتي باتسوك با باتسوك بي ورتي بشتي كيرو بشتي كلاو دانك زي باتي اتوري امين سر روتين دي ايكاسكتاك ايجيتن ولاكو سر بايت باي Bueno, esate baterako beraiek ausartuko liateke hemen zerbait euskeraz esaten edo hemen Euskal Herrian egin dituzten lagun batzuen izenak esaten, hola? Tarfu eikelme fe luga albazko, ala bagaitu tugulu esme had araftu hon. Maho jazen, arfu, maho jazen. Eskerrik asko, gabon. Berdin. Gau pasa. Ongi etorri. Gaztea. Zariak. Zainale hor. Bueno, garazik ero gure artean izango dugu zariak ematen eta hola, eta bueno, beste kontu batzuk ere izango ditugu. Bueno, ba, ipatu bezala, kero pantailan agertuko ezaizu orduan elbide hori, lankide horrezkiko elbidea, eta inork diru laguntzarik eman nahi baldin badu Saharako gazte baten alde, ba benetan guk estimatuko dugu, eta benetan gero horretarako bideratuko dugu. Edo zer gauza, 500 pesta, 1000 pesta, 2000, 50 peseta, hauek moduan, ikasle bati, hemen bekarekin, ba, diru laguntza hori eskintzeko. Eta bueno, haber animatzen zaten, zati pentsa batzu daukezuela, ba, aukera bat hemen ikasketa batzuk iteko, eta bere, han behintzet ez dago, la orduan, ba, bueno, ba, nahiz eta gutxi izan, betire zerbait izangoa. Eskerrik asko! Bueno, ba, listo, hasi egingo gara orduan, ezta? Prestaudete berriz! Venga, oso, nola gustatzen zaigu. Bueno, prestatu zaitezte denoak, eta etxian zaudetenok zer esanik ez, hemendik aurrera hemen, urrengo minutuetan ez da giro izango eta. Lehen saria, kirolariak saria da, kirolaria gaztea saria, eta sari horretarako izendatuak, eta gero saritua zein den esateko, Alabeseko bi jokalari, Iñaki Berruet, eta Sibori. Hau palabez! Hau pa, venga! Hop! Alabez, Bogan! Gabon. Gabon. Bueno, guk Iñaki Berruet eta Sibori gara eta gaur ba kirolariak saria banatuko dugu. Esan digut hemen Gasteizko jendea dagoela, baina bueno, ez da ezantze ematen. A ber. Alabez, alabez, alabez tu beharko dezute, ez? Bueno, oso triste dago denak. Venga, así. Bueno. Autagaiak hauek dira. Mikel Goñi. Pelotaria, noski. Iker Fernández. Zan baditu sari asko? Virginia Berasategi. Bueno, oietxe zian orduan hiru izendatuak, eta orain jakingo dugu? Eta gaztea saria da. Aurrenengoa da, venga, izotza purtzen ari dira. Virginia Berasategi. ¡Opa! Virginia Berasategi. Ez dago, ez da? Virginia Berasategi izango da, seguraski, bazakitagian, Montxo Armendarizekin, Hollywooden dagoen beste horietako bat. Kontua da, ez dagoela gure artean.
Baino telefonoz badao, eh? Konexio bat lortu dugu, ez dakit realizadoreak prest duen. Hola, Gabon, Virginia! Kaixo, hola, Gabon. Zorionak! Kaixo. Aurrenengo sarian eta urtengo kirolaririk onena, eres la mejor deportista joven, según nuestros oyentes. Sí, ojo, pues, muchas gracias, no esperaba y me alegro de eso, sobre todo eso que me imagino que la gente que ha elegido, pues, gente joven y demás, me alegro que conozca esto del triatlón, que me conozca y que, bueno, y que ahora pues, me reconozca, ¿no? Pues muchas gracias. ¡Eta zorionak! Vale, ¡zorionak, agur! ¡Agur! Virginia Berasategi dagoela lasai, guk hemen bere etxera bidaliko diogu, hemen aipatutako diseinuzko pin hoietako bat eta gure partetik zorionak eta aupa alabez, venga gora, eh? Aupa alabez! Bueno, baya, aurrenengo horrekin apurtu ditugu izotzak eta urtu ditugu gainontzekoak. Guazen, bigarrenarekin. Bueno, bigarren sariarekin guaz orduan, etetxoen pizkatxoan nik uste papela galdu ditu ala, eta? Hori da, internazionalenak orain guan. Bueno, internazionalenei gaztea saria, ez da? Hori da sarionen izena, eta aurrenetan gurekin izan ditugu alabesekoak, sarituekin, eta izendatuekin, eta bat, eta beste. Eta orain beste bikote badator hemen, ba izendatuak zeintu diren esatera, eta gero baitere, ba saritua zein den aipatzera, ez da? Aber ezagutze dituzen, beraien izenak dia Alaitz eta Maider. Hopa! Gabon. Hauei ere saria jasotzea gustatuko litzaieke ze izendapen baino gehiago, bat baino gehiago ere badute. Zemoz, urduri? Bueno, pixkada. Etzaete bakarrak, animo. Bueno ba, eta internazionalenak sariak, dira? Ja. Abran Olano, txalo ero bat! Abraham Olano, anuetako txirrindularia. Bueno, mundu amarre nahia, eh? Inurrategia nahia. Inurrategiak. Alberto eta Félix. Eta hirugarrena. Martín Berasategi! Sukaldaria bera! Oraintxe lortu du munduko sukaldaririk onenaren saria. Hemendik aurrera munduko sukaldaririk onena, urrengo urtean behintzat bere izango da. Eta gure bere platera probatzeko prez gaude. Aber! Eta gazteak saria da... Inurrategi Anaia! Bueno, Alberto Félix, hitz batzuk behintzat egingo dituzu, ez da? Ze hortan ere aditua zaete zuek. Hitz batzuk egingo dituzuela. Bueno, ba, mila esker, Euskadi Gazteako entzule eta jarraitzaile zaeten guztioi. Eta, bueno, pintxa luzituko dugu, urrengo espedizioan. Eta, bueno, urrengo urtean, nola urte bat gazteago izango garen, eta beti gazte izaten jarraituko dugun, bai, elkar guztu dugun. Noizu azte mendira? Astelenean bertan ateratzeko. Astelenean. Zema denborarako? Pare bat hilabete. Pare bat hilabete Euskadi Gaztea entzun gabe. Aupa! Txalo babera dintza! Zorionak denei, eh? Bueno, estropatzu batzuk ere egin ditugu.
Estropozu batzuk ere egin ditugu, horiek nahita izan dira, en fin, roserako badakizu. Prime time iburuz izegitera guaz. Prime time, telebistan, ETV-en, orain hau ETV-en da, ezta? Beti da goinkaleren ostean, guk dakigula irratian, gaztean, prime time beti da Claudio Landa. Claudio Landa, prime time Claudio Landa. Tanto monta, monta tanto. ¡Claudio! ¡Kaixo! ¡Kaixo! ¡Gabon, Euskal Herria! Bueno. Edurne gazen olako sarrera egin didan, eta tanto monta, monta, tanto, baina prime time-en, haizu, ba, zuzenean egiten dugun saio horretan, ba, gauzak, ba, nahi bezala ez dira ateratzen guztietan. Guk prime time-en, arratsaldero, iruterrietan eta lauterrietan gaztean, ba, sorpresak ematen ditugu. Eta batzutan, ba ez da guztia ba ondo ateratzen. Bueno, gaur arratsaldean zer gerta daiteke? Ba, edo zer gauza gerta daiteke, esate baterako zu etxean baldin bazaude eta alako batean dei bat jasotzen duzula, eta beste aldean nor egon daiteke? Ba, neu, esan ez kaixo, Claudio Landa naiz. Gure lagun batek bidali egin digu e-mail bat. Eta e-mail horretan eskatzen duena oso argia da. Bai, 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 eskatzen digu beste lagun bati sorpresa bat ematea. Sorpresa emango diogu zuzenean prime time-en. Dagoeneko linea badaukagu, gure lagun honek e-mail bat bidali egin digu, eta ber, etxean harrapatzen dugun, gure biktima sorpresa bat eman behar diogu. Egon gote da, ez dakigu. Seinalea, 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 gure biktima egon gote da. Eta non dago? Ba, ez da etxean egon. Baina, badakizue, bizitzan gertatzen diren gauza on gehienak kasualitatez gertatzen direla, eta e-maila, hemen, traidoreak bidali zuen e-maila, hemen txedaukat. Eta zuk badakizue zertarako ekarri dudan e-maila? Ezagutu nahi alduzue biktima? Ba, kasualitatez gure artean dago. Bueno, hobi esan da, zuen artean dago. Eta ezagutuko dugu, nor izango te da, ezakit, zenbat etorri zaete, a ber, Gasteiztik etorri zaete, bai, ez da? A ber, Gasteizkoak, Bai. Bueno, Gasteizkoa ez da. Oh. Bilbotik, Bilbo, Bilbo, orde! Bilbokoa za, izan daiteke, baina ez da. Usurbilkoa da. Hogeita lau urte ditu. Zenbat urte dituzu? Hogei. Hogei, ez da. Gazuk, zenbat urte dituzu? Hogeita bost. A ber, hogeita lau urteko arpegiren bat, honek, hogeita lau urte dituz? Ez. Bueno, ba ez da hogeita lau urtekoa. Baina eskia asko gustatzen zaio. Ah, zuri! Zuri! Hemen daukau! Ez, ez da hori, ez da, ez da zu. Traidoren bat bilatu behar. Eskia gustatzen zaio, eta gainera, ba, zaletasunen artean musika ere gustatzen zaio, eta bere izena, Ainhoa da. Kaixo, gabon, Ainhoa. Gabon. Gabon. Nirekin etorriko zara? Bai. Ainhoa, txalo bat Ainhoaren txal! Hazen una korpegi, Ainhoa. Pasatu, pasatu. Oso ondo, Ainhoa. Ainhoa Labaka, hogeita lau urte, usur bilarra. Bai. Eskia gustatzen zaizu. Bai. Musika ere. Bai. Txokolatea ere. Bai. Bueno, nok esan du hori, ba, tira, hori ere gustatzen zaio. Eta hemen geni horik ez dugu behar, geni joa, badaukagulako Euskal Herrian, eta baita ere, berarentzako kanta bat. Amets egiten duzuelako, ezta? Bai. Zuretzat bideoklip hau. Amets, zatoz jadani gara. Zatoz ni gana, beldurrik gana. Txalo bat! Hau, zelako gure sorpresa prime time-en, onelako sorpresak ematen ditugu, baina nik zalantza bat daukat.
Ainhoa, zergatik gustatzen zaizu horren beste gari? Ba, oso ona delako, ez? Oso ona delako? Ba, ona zein zentzutan? Ba, bezlari ona, hotxo ona, ona. Ona, ona, ona. Badakit, kontzertu guztietara, joan zarela? Bai. Bai, hasiera hasieratik, ertzaina garaiko hasiera hoietatik, ez da? Bai. Eta gaur egun, ondinoko jarraitzen duzu ohitura horrekin, ez da? Bai, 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 bai. Bai, bai. Gari ikusi nahi duzu, eh? Gari ikusi nahi duzu. Hemen daukagu gari! Hemen dago gari eta hemen dago Ainhoa, Ainhoa eta gari. Haupa gari. Haizu, ikusi aldu zazenoako fan amorratua, eta nik badakit bakarra ez dela, ez da bakarra, ez da fan amorratu bakarra ez, hemen badauzkagu fan pillo. Zer iruditu zaizu gari, onelako fan bat izatea? Ez dakit zesan. Bueno. Txundituta hau zen nazu. Txundituta, de hauen arteko harreman hau, ze, karo, onen lagunek ez dute sinistuko, gari irekin egon zen, bezea. Argazki bat aterako dugu, ez da? Horretarako, makina bat daukagu hemen, gero ere, zea, nahi baduzue baten bat, ba, gero saldu egingo ditugu, zea, dakizue. Ordu ni hau, traste hau, ondo... Bai, a ber, jarriko dira, hortxe, ez? Venga! Argazkiak aterako dugu, momentu historikoa. Hau izan da, sorpresa, eta hau izan da, zure argazkia, zuretzat argazkia. Bueno, prime timen badakizue arratsaldero gaztean. Aino, dinot, parkatu, Garmendia eta Josina Etxebarria zuen txanda, eh? Eskarrik asko, Claudio! Hor! Claudio Landa! Prime time! Bueno, ba, beste sari bat emateko garaia dugu, ja hirugarrena tokatzen da orain, eta badakizu gainera 10 sari eman behar ditugula gaur hemen, eh? Musikan, errebelazioa gaztea saria, izendatuak eta irabazlearen izenarekin, ba, beste bi lagun ditugu hemen, batetik, Bittor Alkiza futbol jokalaria eta Maixa Bixier taldekoa. Opa! Alkiza kantari trebe horietako besta bat, orain musika zitzegitera doa. Eta Maixa futbolean ze moduz? Naiko gaizki. Bai. Bai, ja san bai. Bueno, bueno, haber hemen zerbait soluzionatzen dugun orduan. Haber, ba, nahi zunean. Bueno, guk musikan errebelazioa saria eman behar dugu. Eta, bueno, autagaiak zein diren... Ikusiko dugu. Guazen ba. Zea meiz! Edo zea meiz! Bueno, aurkezpenik ez dute eskatzen gaztearen azken maketa lehiaketan lehen sari eraman zuen banda. Hauek irabazleak dira. Maketa lehiaketan. Anari bigarrenak izango dira. Anari eta bere estreinu diskoa, Gipuzkoako bakarlaria. Eta hirugarrenak berri txarrak. Aber, zer esan behar du hauetaz? Eta irabazleak berri txarrak. Bueno, hor dituzu taldeko parteide bi, abeslari eta gitarra jolea. Bueno, txalo bat, ez? Venga! Bueno, eskarrik asko da noita, zorionak. Gerarte. Txalo bat orduan irabazlaren txat, orain errebelazio gaztea saria dator, ez da? Bai, errebelazio gaztea saria dator. Bueno, hemen errebelazioa musika kontuetan, orain errebelazio orokorrean, ez da? Gainontzeko arlo guztietan. Hautagaiak aurkeztu, eta irabazlaren izena, danoi jakitera emateko, bi datoz. Bat da, Andoni Imaz, futbol jokalaria...
kantari zoragarria. Eta berarekin batera, Ainhoa Hierbe, ahora ya tú sabes lo que a mí me gusta, papito. Goitale, internacionalena. Gabon guztioi. Gabon denore. Eta, bueno, badakizute gazte erreparazio saria banatu behar dugula. Lehenengo hori hautagaiak egingo ditu. Baina, goazen. Lehenengoa. Aitor López Recarte, bomba. Bigarrena hautagaia da. Ander Pilariño. Alaitz eta Maider. Errebelazioa, deskubrimendua, mufin. Bueno, boietzi dira hiru izendatuak. A ber. Eta saritua. Da Aitor López Recarte. Toma! Izango litzake Berasategirekin dago. Virginia Berasategirekin dago, ez dakigu nun dagon, ez dago hemen. Hori bueno, notiziari bomba bada, eh? Badakigu. Selekzioarekin dago, 21 urte azpikoekin bilduta dago, konzentratuta dago, lana da eta hor dago. Aupa, Aitor, gaztea saria, revelazioa zurea da. No joda. Zer esango diguzu? Aitor, zer esango diguzu gaztean gauden hoi hor Galiziatik? Ba, bueno, eskertzea batez ere, ez dakit Euskadi Gazteako jendeari, eta, bueno, beste, ba, entzulegoari, ze, bueno, nori botatu idate, eta, bueno, oso pozik nago, ze, ez dakit kontrario oso komplikatuak neuzkan, eta, bueno, azkenean, ba, hori oso pozik ez. Eskerrik asko zuri, eta despeditzeko, Aitor! Eskerrik asko gaztea zaria emateagatik. Aupa, Aitor, zorionak! Eskarrik asko zuen, ez arduratuko kemango dio gustaria eta. Eskarrik asko, suerte! Bueno, orain bakarri gelditzen naiz, baina gero bera bakarri geldituko da. Honek aurkezpen txiki bat eskatzen du eta. Bueno, hemen, aipatu bezala, Andoni Imazek gurekin kantatu zuen, dotore kantatu gainera, baina azken aldi honetan ez da Euskal Herrian kantatzen aritu den gazte bakarra izan. Euskal Herrian azken alde honetan gaztek barra-barra kantatzen dutelako. Eta rollo horri beti puntua jartzen noski, Edurne Garmendia. Kantatu tututu ezagutzen duzue bai, Euskadi Gaztean irratian. Normalean ezagutzen, elkar ezagutzen ez duten biren artean egiten dugu taldea, eta gero beste baten kontra egiten du talde horrek, ezta? Elkar ezagutzen ez duten bik, seguraski kantu bat astindu egiten dute, ze originala ba... Ba ez dakit, versionatu egiten dute. Bueno, ba hori da orain, gaur hemen, telebistan baitare egingo dugula. Horrekin, antza duen zerbait behintzat, eta horretarako, bi luxuzko kirolari gonbidatu ditugu. Bat ez omen da hain gaztea, baina zoragarri da. Josu, haupa Josu, etorri. Josu mendizalea da, eta ja, laizzer, ostiralean, gulugarai edo giligarai edo nola da? Ez, Daulagiri. Daulagiri. 8.100 duen mendia saiatuko du, espedizio, bueno, ba, oso garrantzitsu batekin, ez da?
Bueno, guretzat garrantzitsuago da hemen gurekin zaudela gaur kantatzeko. Ez dakigu bere ahotsa luzitzeko edo agian ganberroaren egiteko. Zula sai. A ber zertetzen du. Entzule baten laguntza ere beharko du berak edo ikus entzule kasunetan baten laguntza izan beharko du. Baina ondo abesten duna, eh? Ondo abesten duna. Bueno, en fin. Bigarrena txirrindulari bada, bera ofizialki gaztea da. Bi urte eman ditu profesionaletan, orain Banesto taldeko txirrindularia. Honen alde edonork egingo luke apostu, bera Unai Osa da, upa Unai! Eta Unai ez dago hain lasai. Oso nervioso. Bueno, Unai, taldea osatuko dugu, hemengo norbaitekin. Eta Josurekin taldea osatuko dugu hemengo norbaitekin. Bueno, zu urrutira zoaz, eta zu oso urruti sentitzen zara hemen, bazdakit. Lorontzitik kanpo sentitzen zarelako, ezta? Kantu oso propioa aukeratu dugu. Iñaki, ze urrun dago Kamerun. Bueno, hori kantatzeko animatzen diren bi, mesedez, bi hauekin karaoke moduko edo kantatu tututu moduko, edo ni zer daki bazter egingo dugun. Bi, mesedez... Iñaki, ze urrun dago Kamerun, Saramaren kantu hori bersionatzeko hemen. Eta bi taldeak sortzeko, bi hauek kantatzeko etorri dira, baina bolondres bat, voluntario bat, espontaneo bat, badago bat. Alba, gabon? Gabon. Nortzara? Ziortza berangokoa. Ziortza berangokoa. Bai. Hauekin kantatzera zatoz. Bai, bai. Aukeratu bat. Una Josa. Una Josa. Josuk norbait behar du. Josuk bigarren taldea osatzeko, eta Iñaki ze urrundago Kamerun kantatzeko norbait behar du. Kantua bi partetan egingo dugu, batzuk hasiko dute, gero ja esaten dugunean besteak segiko du, eta hor bitartean gero bukaeran danok kantatzea espero dugu. Iñaki. Iñaki ze urrun dago Kamerun. Badago bigarrena ja prest? Aupa. Aupa. Bueno, hau, plan plin plan bat egiten ezagutu nuen. Bai, bai, aspaldi. Bera Iñaki dazta. Bai, bai, hoxe. Nongoa zara? Horeretakoa. Bueno, iruditukoz aile hau ez dakit apainatuta dagoela edo. Badago? Ez, ez, ez. Bueno, ba, bi talde sortuko ditugu. Aurren hasiko dira Iñaki eta Josu, talde batean. Haiek hasiko dira, hor duzu edana. Eta bigarren taldean, ba, Unai eta Ziortza, berangoko bolondres horrek egingo duten taldean. Bueno, berotasuna behar dugu, eta ja, guazen kantuarekin, zuek zareta aurrenengoak. Iñaki, ze urrun dago Kamerun? Tan blai Herri oietzetatik Antzartu ditik gora Nori biltzen ziren Eneko zabinerak Inork ez dakien Ondi bilten nanantzaz Tabernaz taberna Beto barato Goizean dagoiz Todo barato Askotan balaudik, kodo barato Izenik ez dute, soinek Iñaki Iñaki, ze urrun dago Kamerun Iñaki, Iñaki, ze urrun dago Kamerun Ze urrun dago Kamerun Ze urrun dago Kamerun Iñaki Kamerun, zeurrun dago Kamerun. Hemen atzikatik,
Zetatik Santurtziti Bilbora non ibiltzen ziren lehengo zardinerak Inork ez dakien ondik irten den arrantzaz Tabernaz taberna, bendo barato Goizean da gau ez, mucho barato Askotan barauri, todo barato Izenik ez dute, zorik inaki, inaki Zeurrunda onka merun Santurtzitik Bilbora non agertzen ziren lehengo sardinerak Inok ez dakit ondik irten den arrantzaz Inok ez dakit ondik irten den arrantzaz Inok ez dakit ondik irten den arrantzaz Inok ez dakit ondik irten den morroia Inaki zer urrun dago Kamerun Inaki Garmendia eta kantatu tututu, eolako zerbait. Bueno, momentuz Edurne Garmendia eta bere ahotsa eta bere eztarria eta horiek ez ditugu inongo diskotan, baina nela jarraitzen baldin badu seguro laizter baietz, baina orain diskoari eman behar diogu gaztea saria. Bale? Eta izendatuak emateko prest, baita sarituaren izen emateko prest, eskizuko Ales, haupa Ales! Bera, txalo baberari! Epa Ales! Gero zerbait egingo diguk, ez? Kantatuko diguk, gero zerbait. Ba, ikus etxubet, hor erdi traizional bat Benitoren, hor berzino etxubet. Bai, bai, bai. Vale, bueno, haber, goazen orain guarekin. Ba, bai. Izendatuak eta... Hamendekotaz, hamendekotaz, eh? Ia, nire sarize da diska honen ari saria. Eta autagaiek, ba, honize direz. Eguzki berritan zaude, gari. Ertzainako jare, amendi da bilun bait. Termin, eta dut. Ireki ateak diskoa. Hemen dutekoak. Elkarrekin, ireki ateak. Eta... Kasbat.
Errenteitik sorkunen banda, Cashback. Eta irabazlea... Gariren eguzki berritan zaude. Iapa! Iapa, Gari! Zorion aquí. Bueno, baino txalo fuerteagoa, ez? Venga, tokatzen zaio. Bueno, Gari, zerbait esango diguzu. Guri ez, hauei. Alexei esan diot, ez dakiz esan, zein. Ez non, espero, hor lasain neon, izketan da ez dakit. Ba, bueno, eskarrik asko, ez? Oituta da, oituta. Oituta, ondarko duke bentsa. Bueno, zorion abioi. Animo, eskarrik asko. Bueno, babaguaz pizkanaka, pizkanaka, ja bost esari eman ditugu, oraindik ordea erdia falta zaigu eta seguro erdirik onena falta dela hemen, eh? Diskoari gaztea sariare eman diogu eta diskoak argi dago kantuz osatzen direla. Ea ba, azken aspaldian, zein den gaztea irratiko entzulen arabera, kanturik zoragarriena. Bueno, ba, sari horren berri emateko hautagaia zeintzu dian aurkezteko eta batetik daukagu Jose Cruz Gurrutxaga, Goenkalekoa eta berarekin batera azken momentuan HF Mikel Errazkin. Hop! Gabon. Iepa, Gabon. Ongi etorri, eskarrik asko. Bueno, venga, nahi zuen. Hemen zerbait esan behar omentza, baina, bueno, gu ideia gutxe hauzkagu eta gaina txarrak, osea, hobe isilikotea eta hautagaiak inhongo ega zuzenean. Ez? Bueno, hautagaiak dire. Txampon baten truke. Alaitz eta Maider. Preziorik ez duen zerbait, noski. Carpe Diem. Jose Ripiau taldea. Carpe Diem, unea. Aprovecha tu momentua. Eta hirugarrena. Lastana, latzen taldearena. Bat baino gehiago, maite bildu omen da kantu honekin. Bueno, eta kantu honen ari saria, Euskadi Gaztea saria da. Trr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 r
Zuzeneko emanaldia, ez daude ohituta edo ez da ohikoena hauek elkarrekin kantatzen entzutea. Guk gaur zuzenean hauek kantatzeko elkarrekin aukera izango dugu. Gari eta Fito. Platero ditu taldekoa, venga gara! Animo, Hemen ditugu zuzenean gurekin eta. Thank you.
Izan ditugu bai, Edurnek esan bezala, Gari batetik eta Fito bestea Platero ditu taldeko gitarra jole eta abeslaria, orain gainera laizter, badakizu bi kantu jo dizkigute, bat Gariren alenda bizikoa, eta gero bigarrena da, Fitok bere bakarkako lan berrirako prestatu duen kantu berrietakoa, beraz, laizter, disko berri bat ere badukagu dendetan. Bueno, baino listo, segituko dugu historiarekin ez, Edur? Orain ez zine sari dator, bueno, pelikuleroa garagu, pelikuleroa garagu. Bueno, gu saiatuko ginatek hemen, ba, pelikula batean ateatzen, baina inork ezkaitu nahi. Bueno, kontua da, datorren urtean, seguro orain eman behar dugun sarirako Edurne eta biok izendatuta egongo garela. Izendatuta ez, sariak guretzako. Bueno, ez da bola jarri beharrik. Bueno, zine eta telebista, gaztea saria eta horretarako... Eta hori ematera datozkigunak, bueno, bi lankide ondo ezagunak. Batetik, lehenago hemen izan dugun Claudio Landa eta berarekin batera Anuska Lasa. Hopa! Ba!
Euskal Herria berriro, eh? Hola. Bueno, ba, hemen txegaude beste sari bat emateko. Oraingo honetan, ezak, joko, eh? Goenkaleko fans guztiak hemen dituzu, eh? Jo, Zine eta telebista saria. Eta beste egin duten bezala... Anus, ondo zaude? Ni bai. Bueno, ba, hautagaiak esango ditugu. Lehenengo hautagaia. Traenme la caña. ¿Qué? ¿Qué cojones te pica ahora? Voy a tener que servir una caña en mi propio culo. Garra. Que me traigas la caña, hostia. Eta hemen erbageko irudia gainera orain. Esperas. Baina aldala ez gehiago. Bueno, bigarrena, Anar Zuazua. Eopa! Intsumitu eta guzti irudi hauetan. Lehendakariaren seme intsumisoa? Nik ez du bat pentsako ni pankarta horren aurrean normal itzengo duan nik ez da. Telebista guztiok ordaintzen dugu. Beraz, nahi dudan esango dut. Ni eta jaiak laro eta pasatzeko ekipoa, bingo Maider Egoez. Bueno, eta orain tokatzen zaiguna ba sobrea zabaltzia. Anuska, Zine eta Telebista saria, ba hori, aurtengo gaztea saria da. Zabalduko aldezu, neska? Ah, bai. Jo, Esango du. Karra Elejalde. Iopa! Badakigu Karrak izugarrizko lan handia daukala eta gau honetan ez da gure artean. Dena den Karrari esan nahi diogu. Karra, pina zuretzat. Txalo bat ere. Bueno, eskerrik asko bikote. Vale, babago bat orduan. Hace koketo parea zaudete, ¿no? Fuera ya. Ale, fuera. Es que a mí quería saber. Claudio, fuera ya. Es que es tú, ¿nai? Vale, fuera, Ane. Anus. Alde, ite. Claudio. Babago a zela, baina honek ez dut, ¿nai? Bueno, txalo ba, bera dintza baita. Eta... Amen. Beste pin bat, lehen... Nola sandu, no jodas. Nola sandu horrek. López Rekartek. Bueno, bere lankide bati emango diogu, ezta? Bere lankide bati, bere bazdakit... Ze gustora jarri dan bera. Ando niri. Zuk emango diozu Aitorri? Bere baimenarekin emango diot. Gordeko dut etxean eta bihar etortze bada. Bere baimenaia baduzu ze ikaragarri postu da. Bai, holako gauzak asko harritzen dute eta bueno, esan duen bezala oso kontente egongo da. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Zuei. Bueno, ba, jarraituko dugu orduan. Jadanik diskoari eman diogu, kantuari ere eman diogu gaztea saria, eta orain musikarekin lotura duen beste sari bat ematera goaz. Hain zuzen ere, talde edo bakarlariari gaztea saria. Izendatuen berri, sobrean barruan eta gero saritua zein den, Izaro Iraeta, telebistan ezaguna, eta Sorotan Beleko Gorka. Aupa bioi! Aupa pareja! Bueno, Sorotan Belen batez ere ezaguna. Bera Gorka da, Gorka, ez dek ezergatik, baina hemen aurrean batez ere mutila daude eta bestea bastante arrakasta gehiago eukidik, eh? Zer be pentsatu beharko uke? Bai, nik ebaize pentsatu beharko ez, bestela... Benetan, Joseina gu, pentsatzen aritu garena da orain arte, ba, bueno, sorte handia dugula hemen egoten, ze hau hori bada guretzako, eta pentsatzen dut zuetako asko guztu egongo litzakela hemen, gaur guri tokatu zaigu, baina idea bat izan dugu, Gorka? Bai, lehen izketan aitu gara Izaro eta biok, eta pentsatzen dugu ez da pelotak gehiagik iteagatik, baina zuetako batek baino gehiago, Euskadi Gazteko entzule batek baino gehiago, ba, benetan sari bat beharko zenuketela, eta... Ba, entzule gaztea saria, ez? Bai, eta Euskadi Gazteak zerbait pentsatu beharko luke.
Badakizu ez zuek ere oso entzule onak dituzuela, eta hori sorte handi bada, eh? Baina, bueno, gu, bonea, beste gauza bat eretzen. Guri aguantatzen nahiko meritxo badute egia esan. Hori da, gehiagori gabe, Joseina, zure permisoekin. Ba, joko dugu, ba, musika taldeari gaztea saria banatzera, eta honetarako, ba, bueno, dauden hiru hautagaiak aurkeztuko dizkizugu. Lehena uste dut, zuta gar dela. Aitor Gorosabel eta bere bandakoak, Eibarti! Oso komplikatu jarri dute izena, gurekin ez dute, ba, ez dakit, erreparurik izan. Oso izen bereziak jarri dutelako azkeneko diskoari, eta gero guk aurkezten balako... Hanka sartzen dugula, alegia. Hori. Agur jauna gizon txuriari. Eta, bigarren hautagaia, Zazpi Eskale. Hor ditugu Josu Zabala, Unai Iturriaga eta Igor Elortza besteak beste. Barrenkaleko Bluesak diskoarekin. Bigarren diskoa, ja? Opa, Josu. Iaia, Titanikek bezain beste nominazio lortu dituena, Laitze eta Maider. Berriz ere Alaitze eta Maider. Aber, oraingoan sari eramate duten, ez ze boto eman dituzue. Alaitze eta Maider ezer. Bueno, aber, nahi zunen, aber zein den irabazten. Bueno, ba, musika taldea gaztea sari eramango duena gaurkoan. Wow. Zutagar. Zutagar taldeari orduan, ez? Bueno, gu saiatu gara taldeko partide bat ona ekartzen, azkenean ez da posible izan, badakigu baten familiko bat hemen dabilela, baina, bueno, daola lasai bere lengusarekin orentxe telefonoz hitz egingo dugu, eta okarrez baldin bagaude, Aitor Gorosabel telefonoz bestalde dugulako. Gabon, Aitor! Epa, gabon, Abri! Bueno, zer moz? Oso ondo! Begira, txalo hau biretzadek, aber, altu hau! Apa, biretzera lori! Bueno, a ber, zertan ari zarete azken aldi honetan Zutagar taldean? Bueno, ba, hemen ari gara, diskoa kaleratu eta gero, ba, kontzertua zuzenean ematen, bueno, aurkezpen nahi amaitu ditu. Eta, bueno, orain Euskal Herrian, ba, dauden kontzertua burutzen, eta Espainia aldera joango gara ja datorren hiletik aurrera. Gainera okerez baldimanago, datorren asteburuan Araban, Laudio nola zaudete, ez? Zu gu horretarako gonbidapena banatzen ari gara. Ah, oso ondo. Aber, ba, aber jende asko joten da. Bai, datorren larun batean da hori, gota sortzia, bai. Bueno, ba, Aitor, eskerrak eman nahi baldin badizkiezu hemen dituzun entzule guztia guai, horrentxe daukazu aukere zinio behar, eta telebistaz beste aldo da unek ere, guztor entzungo dute zure ahotsa eskerrak emanaz. Bueno, ba, izugarria izan dela hori txal hori, eta ez dakit, eta ba, mila eskerre jende guztiari, ba, torri kontzertetara hartotzen da jende guztiari, eta dizkak erosti dituen jendeari, eta, bueno, eta ez dakit Euskadi Gaztean botatzen gaitu jende horreri, batez ere ez. Eta, bueno, bestik ez. Aupa, Zutagar! Gero arte, eskerrik asko! Animo, Aitor! Venga, eskerrik asko! Ondo segi! Berdin! Bueno, hori ere mandugu ja, eta orain... Zuei benetan eskerrik asko, arduratuko gara edo zuetako norbaitek abarre ematen dion Aitor edo taldeko beste partida dire mati piña. Eskerrik asko benetan. Oso polita da, ez dakite. Ba, zilarrezko gainera eta esan bezala, hemen diseinatze baliek batzuk egin digutena. Bueno, aipatu behar da, oraindik ere jarraitzen dugu Sahararen alde dirua biltzen, beraz, ba, badakizue, pantailan agertuko zaizue elbide hori, eta jo, mesedez, inork zerbait soberan baldin badu behintzat, edez izan da ere, seguro guri zerbait sobratzen zaigula, eta, ba, kontu horretan, diru pixka bat sartzen baldin, nizu sustoa. Edo zer gauza, 1000 pesta, 500, 50 pesta, edo zer gauza. Ba, dena estimatzeko izango da. Beka bat, Sahara Unier bati, amene, ikasketak ordaintzeko. Fenomeno, aurkezleik onen eta ikua. Gorka, Gorka, guapo, zure bai, eh? Izaro zer esanik ez. Bueno, borain, aber nola esplikatzen dugun historia, Gorkak eta Izaro jarri digute guri hemen enbido bat, eta guk orain, aber nola ateatzen digun honi hor dagoa, ez? Bueno, guk entzun lehi, gaztea sari bat ez digu emango, baina guztienez honetan parte hartu duzuen guztioi, baskerrona adierazteko, sari bikain bat badugu hemen, zuen artea manatzeko, bi lagunentzako bidaia bat, Bangkokera 10 egunetarako. Hemen zaudetenok postalak eta e-mailak eta bidali aldituzue, eh? Asko bidali dituzue, bat edo beste hon nola? Benetan eskatu nahiko genuke... Flojo, eh? Bueno, zenbat jende... Flojo dau. Baina hau ez da bat ere flojo, ikaragarri izan da parte hartzea. Eta, bueno, eskerrik asko.
baina ausartak izateagatik ze hau oso zaila da esan. Bueno, asunto oso simplea da, ikusten duzuen bezala postalak eta dauzkagu hemen eta gero daude beste horri batzu, a ber, topatze ditugun, hola doblatuta, hau edia. Hori esate baterako, horiek dira e-mailak. E-mailak ordenagailuz jasotze ditugu, guk gero paperera inprimitu ditugu, eta hortik atera ditugu badenak, ezta? Eta azkenean, ba, urna gutxi gora berak oraino bete dugu. Bueno, ba, orain egin behar duguna da, zuetareko norbait emango dizuegu aukera, ba, hemen postal bat ateatzeko, ezta? Eta horretarako eskertuko genuke, ba, hemen norbait animatuko bazinate ona etorri eta postala ateatzen laguntzeko guri. Aber, bada hemen animaturen bat! Aber, bai! Ah, bueno, hemen didator gainea. Gabon. Erdien. Bueno, nortzara? Silvia. Silvia. Nongo tarra zara, Silvia? Usurbildarra. Usurbildarra. Kuste dituzu, mutilak, eta hemen urduri jartze dituzu, eh? Bueno, eta zu urduri zaude hemen postala ateatzeko, edo e-mail ateatzeko? Bizkat bai, zu bidali duzu bat ere? Joa. Eta familiakoren batek eola? Ez dakit. Ez dakizu. Bueno, badazpada begiak tapatuko ditugu, bai? Ez. Ha, beko hartuko duzu? Beko bat hartuko duzu. Bueno, bat nahi zunean. Bai, buzera nahi bai. Bueno, venga, suerte. A ber, zema sartuzun, nahi zunaina. A ber, venga, txalo, eh? Agian zuetako norbaiti tokatuko zaio. Bueno, ba, ikusten duzuen, ez? Kasu honetan postal bada. Maria García Ruiz. Maria García Ruiz. Santurtzikoa, Bizkaikoa, Maria García Ruiz. Bueno, Iparragirre kalean bizi da. Postala erakutsiko dugu. Ez da hemen zuen artean egongo, ez da Maria. Maria, ez. Lastima, lastima. Bueno, Maria gazten olako sorpresa eramago duen, hau orain ikusten baldima dago behintzat. Bueno, bestela dagoela lasai, guk pertsonalki berari bidaliko diogu, ba, notizia, postala, eta bestelako kontuak. Eta bera, eta bai berak aukeratzen duen laguna. Oso girotutako argazkia. Amar egunetarako Bankokera joango dira. Zuek zer, sentitzen dugu. Gure txapa aguantatzen egon hemen eta zer eta gainera azken saririk iztizu eman eta. Eta Siliari eskarrik asko. Vale. Bueno, urrengoan Euskadi Gaztean elkar, eh? Bai. Ondo segi? Berdin. Agur. Bueno. Ba, bueno, pizkatxo bat emozionatuko ginean eta emozio eta kontu guzti hauen ondotik, orain beste historia bat okatzen da. Martxoak hogeita batean jaio zen Euskadi Gaztean, 1980ean, badakizue martxoak hogeita batean udaberria hasten dela, oso zentzu erromantikoarekin hasi zen orduan Gaztea, udaberriarekin batera, loreekin batera, bueno, negarrez hasiko ginake, baina ez gara hasiko, ez du pegatzen. Orduan, zero beto loretxoa, erantzun gaioan ikaragarrizko arrakasta duen besta bat, baina orain zuzeneko bertsioan, loretxoaren bertsioan, ales, eskixuko ales, eta... Berarekin batera Inigo, baita ere eskixu taldekoa, eta hauekin hirugarren laguna, Berri Txarrak taldeko... Gorka! Gorka, benga gora! Esan nahi dio, umetxo, askana zazu,
jaio naiz libre izateko, da ez loturik egoteko. Pizkanak aurrera, ja gero eta sari gutxiago falta zaizkigu. Ez hain gaztea dator orain, arraro xamar sonatzen du ezta ez hain gaztea gaztea saria. Honek, segurazki ez du esplikazio gerik eskatzen, argi dago, ez hain gazte izan arren, bueno, ba, gazteen ganarako eragina sortarazten dituztenek ere, bueno, ba, badutela tarte hemen gaztean. Hoien, bueno, ba, berri emateko, izendatua zeintzu diren eta gero sarituaren berri emateko, ba, hemen ditugu beste gonbidatu batzuk, hain zuzen ere, edo kasunetan bakarra. Emakumezkoa gainera, lehenago ere hemen pantailan ikusi dugu, baina orain aurrez aurre ikusiko dugu. Bastante gehiago balio du eta bere izena da, Maider Egues. Apa, Maider! Apa, gabon guztioi? Eskerrik asko, bueno. Etortzeagatik, eh? Bueno, zuei gonbidatzeagatik. Bo, ez, nahi zuen. Bueno, niri tokatu zaiz sari bat ematea, nahiko izen arraroa dauka, ez da, ez zain gaztea saria. Baina nik uste pentsatu duzuela, ba, bueno, agian adinez horren gazte ez izan arren, ba, espirituz oso gaztea delako jende hau, ez da. Eta, bueno, auta gaian hortzu diren, hemen txepantaian. Mikel Aboa! A ber, zer esan behar dugu honetaz? El Drogas. Venga, El Drogas, barrika taldeko bajista, abeslari eta liderretako ba. Nafarrotik. Eta hirugarrena? Marino Lejarreta. Aupa, Marino! Bueno, orain, Euskal Telebistaren zat, lanean, Semana Katalanan bera. Jolin. Ez dira orain goxekoak irudioiek, eh, demontre. Aupa, Marino! Zenbasari jaso ditu honek, ja. Beno, eta gaztea zaria da. Oi, oi, oi. Hemen dago. Bueno, Mikel Laboa! Alta! Mila esker denoi eta sari, bueno, sariak, ja,
eskertzen diot bai Marino eta bai Drogazei eta beste askoi ere. Mikel Aboa. Bueno, eta ja azken ostikoa, 10. Eta azken saria, ondo algabiltza! Baga hola de Montraver entzuten dan, eh? Bueno, gaur badakizu, Sakarako ikasle bati beka bat ordaintzeko ere lanean gaudela, kontu korrente bat ere baduela Gazteako saio eta festa honek, eta horrekin zerikusia duen zerbait, elkartasunari Gaztea saria. Izendatuak eta irabazlearen berri kasunetan, berriz ere, Garazik emango digu. Hau ba, Garazina izunean. Festa bezalaxe, erdi Saharaui eta erdi Euskalduna bera. Bueno, ez eraba Saharauia, horrekin ez da oso ondo konpontze. Ez, oraindik ez da oso ituta honekin ibiltzea unero seke, nahiko arazo azket. Bueno, gabon berrizia, banoi, iak ez zueka izaten, manere errekin olabaitea ba, elkartasun bat erakusten edo, bueno, anito kauzat elkartasun sari ematea. Jo, ez ez usta, nik uste nuen lanpostak endu behar zigula. Gazte gara gazte. Eta beste ipe, bueno, eta gaia die. Hace más de 20 años que la hermana está... Talko poranteak. Txalo babera hientzat. Oiek, misilariak dira. Eta sos arrazakeria. Hauek beti etorkinen alde lanean. Ba, listo, hietzi dia hiru izendatuak. Eta, a ber. Bueno, eta Gaztea saria da sos arrazakeria. Kasu honetan saria jasotzera elkarte horretako parteide bi. Sos arrazakeriako bi ordezkari. A ber, pina jarri eta gero ea iz batzuk egiten dizkiguten. Ez zindau jarri. Bueno, teknika kontua dia. Teknologia berriak. A ber ba, nahi duzunean. A ber, ama. Bueno, ba, azteko, ba, mila esker, Euskadi Gazteko entzule guztiei, saria auguri ematiagatik. Eskubideen desberdintasunaren alde borrokatzen dugun eta badirudi entzuleak ontzat eman duela borroka hori. Eta bueno, pertsonak ez dira ilegalak, etorriak ez dira ilegalak eta gu guztion laguntza behar dute. Berdintasuna bizitzeko, anistasuna elkar bizitzeko. Bai, hori esker. Esker. Zorionak, bueno, ez zaitezte joan. Ez zaitezte joan. Hortze, hor festa dago orain. Festa dago. Ja, nik uste, bueno, eskertuko genuke hemen zaudetenok ere ona etorriko bazinate, eta beste norbait baldin badago, eta denok etorriko bazinate. Kantatzera ez. Ze ja, hau izan zitekena gutxi gora bera izan da, lehendabiziko Gaztea sariak eman ditugu. Eta listo, bueno, eskerrak, danoi benetan, hor zaudetenoi, ez zaudetenoi, bueno, ez zaudetenoi ez, telebistan zaudetenoi, botu eman baduzu, horre giroa berotu baduzu, enfin, Gaztea izateagatik, ez hain gazteek ere badute, bueno, badute zer esan esaterako gure lankideek koordinatzaietik hasita Edurne Ormazabal. Baitere berarekin Dani Arizala. Ainhoa Urkia. Marijo Oria. Garikoitzu Dabe. Idoia Bastarrika. Claudio Landa. Aitor Heldua Jen. Asier Leoz. Elisabete Legarda. Eta, bueno, ba, imeiak eta zabatzen, ima gure idazkaria. Eta... Amaia baita ere. Amaia. Esan barrik ere ez dago postariak eta elektronikakoak. ETV-ko guztioi eskarrik asko, eta batez ere eskarrik asko zuen. Venga, Gabon! Animo! Animo!